Kontatu behar dizu egun istorioa, ez dugu guk asmatu benetakoa da. Gariketantuanek okupatu zuten etxe abandonatu bat bulebarren. Bertan biltzen ginen ostegun gauero, reitxeta duten zune salto kadeno. Ordurarte hilik egondako etxea, bilakatu zen buleko gaztetxea. Gaztetxea! Geure etxea bizitza luzua bada, orduan okupatzea guztion eskubideak. Gaztetxea! Geure etxea bizitza luzua bada, orduan okupatzea guztion eskubideak. Ostiral goiz batean agertu ziren, kriston zipaio pila gubotan aietz. Aritzi zeneko bat jabea zela, eta etxe hortatik joan gintezela. Indarraz bota gintuzten handikanat, Gari Antoine Newton ta hemen dagon bat. Baina etxeak bizirik iraunen du, oraindik berriz okupatuko dugu. Gaztetxea!